Perché vuoi massacrare?
txoko tablilla bako txetzen. Etxanik erran barrio. A ver, ¿qué posibilidad te hace? Porque que está difícil. Bueno, da gure arteko gauza bat. Komprometitu ginen gu, txiskulariak inbartu gortzirelian. Ba, igual aurre izan bateko latai, hospitalaru bat egiten dugu. Hau isen, zertan, ongieldu bat zaio egin egiten da. Laun betian, zikiro gunean. Joan barra da zikirora, ez? Ah, ez? Joder, igual orduan ez zaio ongieldu. Ah, vale, orduan bezkartza bezu. Vale. Vale, pues a ver. Azto justo gonitzen etxaldik eta ustezuna ipatuazioa. Ustezo minutzeago sobera seguro. La pensás a su fundamento. No la dicen, Aguerralde, se acabó. No, la bola de Arturo bai, Bueno, aizarraten da mendik, begira. Eurentzako hori turista izango da partida.
Sí. Venga, venga, ya. Venga, ya. Venga, ya. Venga, ya.
Segi. Ona ja. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Josenea Energia da Grupo Josenea adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pediduak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure
Gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondiek guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi.